Haupa, egunon, hemen gaude mailan egun Markeskoa jauregian Eibarren, eta mailan gaude Ireidi Arriola bengoa, Aitzolastiarra eta ni neu Abelka Matzo, gu hiruro garelako UEUk moteu 24 jardunaldiaren antolaketari begira garatu duen batzordea, lan batzordea. Gurekin ez daude beste erakundetako partaideak, Mondragon Unibertsitateko partaideak ez daude, EHU, BIRT, Deus Unibertsitatea, baina jakizu ere erakunde horiek urterik urte eta urten ere hartutela parte moteu 24 dagokion urteko moteu jardunaldia antolatzeko lanetan, ez? Eta hoiei ere, gure eskerri beronak eman dizuegu lanean lagundu diutelako antolaketan. Eta pixkat ja gaira edo zerari heltzeko edo gaiari heltzeko, esan moteu 24 zertan den edo zer den topaketa jardunaldi hau. Jaingo duzuenez, Moodle, zea da ikasteko sistema da, ikasgela virtualak sortzeko plataforma telematikoa da, eta Euskal Herrian, bai guretik kanpo ere, zabalkunde handien daukan plataforma telematikoa izango da, zalantzarik gabe, edatuena eta erabilena, beraz. Euskal Herrian 2007an hasi zen ekimen hau da, Moodle online, e-learning, internet bidezko irakaskuntzan ari ginenok, artean ari ginenok, nola egiten gendun gure lana, nola egiten gendun aurrera Moodle erabilita, eta gure esperientziak partzekatzeko gune bat behar zela argi zegoen, eta moteu Euskadi jardunaldia sortu zen. Urterik urte, bildu izan gara unibertsitate, hezkuntza erakunde eta era guztitako jendea, hezkuntza interesa duen eta interes teknikoagoa duten pertsonak bildu izan gara, egiten dugunaren berri emateko eta hezkuntzaren ikuspuntutik teknologiak zer ekarri aldigun eta hoien nasketa eta hoien frutua pixkat partekatzeko, arazoen berri emateko eta elkarri laguntzeko. Beraz, aurten, UEUri tokatu zaio Moodle moteu 24 antolatzeko ardura, aprilaren 26an izango da, datorren asteko ostiralean izango da, hemen Eibarren, eta honen bitartez gonbidatu nahi zaitugu parte hartzera eta animatzera eta gurekin eguna pasatzera, hausnarketa egiteko, e-learningak ze egoera duen gurean, ze esperientzia dagoen, ze arazo gertatzen nahi den eta aurrera begira noragoa zen. UEUk hartu du aurten lekukoa, UEUk hartu du antolatzeko ardura, tokatzen zitzaiolako, baina UEUk ere ekarpena handia egin diolako Euskal Herrian e-learningaren garapenari eta Moodleen garapenari ere bai, ez? Nik uste prestakuntza ikastaroak, irakasleen prestakuntzarako ikastaroak eta Moodleen alderdi teknikoan eta metodologikoan aitzindarietako bat izan dela UEUk zalantzarik gabe. UEUk eman ditu ehundaka ikastaro horren kontura eta milaka irakasle hartu ditugu eta prestatu ditugu lanbide horretan hasteko, segitzeko eta batez ere online ikastaro baten diseinua teknikoki eta metodologikoki irudikatzeko. Hortan lagundu diegu Euskal Hezkuntzako profesionalei. Eta egiten zaigu, aurten ere izango la modua horren rekonozimendua egiteko jardunaldean zehar. Baina jardunaldia esan bezala prestatuta dago, egitaragoa eginda dago, eta horregatik orain eskerrean daukat Ireidi Arriola bengoa, lantaldeko antolaketa batzordeko partaidea, eta berak esplikatuko digu zertan den jardunaldia eta zertan den egitaragoa, zehazkiago. Jardunaldian proposatzen duguna da ibilbide bat, iraganetik etorkizunera. Gaur egun dauden arazoak eta egoerak eta esperientzia kontutan hartuta. Horretarako sarrera hitzaldi bat izango dugu eta sarrera hitzaldi honen gaia izango da Euskal Herrian e-learningak eta Moodlek izan duen garapena eta ibilbide honetan parte hartu duten pertsonei aipamen berezia eginez.
Hitzaldi hau Abel Kamatxok emango du, eta gerotxo hau berak emango dozku hitzaldi honen zehaztapen gehiago. Ondoren, gaur egun kokatuko gara, eta gaur egun egiten diren esperientzia berritzaileak ekarriko ditugu. Ze moteu topagune egokia da, elkar ezagutzeko, elkar partekatzeko, eta guzti horretatik danok berrikuntza aurrera ematen dugulako. Horretarako 3 saio paralelo egongo dira. Lehen saio paralelo bat esperientzia didaktikoetan oinarrituko da. Eta bertan 3 esperientzien berri izango dugu. Batetik, UEUko ikastaruan diseinu eta prozesu didaktikoak izango ditugu. Bestetik, Tolosaldea lanbide heziketan eta hasi ereduko erronken Moodleko ezarpena ezagutzeko aukera izango dugu. Eta azkenik, Moodle ikastaroetan generoaren aukerako aldaerarik aldago komunikazio jardueretan. Beste saio paralelo bat egongo da esperientzia teknologikoetan oinarrituta. Hemen ere 3 esperientzia berri izango dugu. Batetik, kalifikazio liburua eta baldintzazko formulen erabileran inguruan arituko gara. Bestetik, irakaskuntza digitaleko proiektua ezagutzeko aukera izango dugu. Eta azkenik, Moodle zerbitzarearen kudeak eta sistema administratzailearen ikuspegitik izango dugu. 3. saio paraleloa berriz, pizkatxo bat izaera desberdinakoa izango da. Hau izango da Moodle laborategia, eta Moodle laborategia egongo da bideratuta Moodle plataformaren administratzaile eta kudeatzaileen, eta bere laborategi honen helburua izango da bertan parte hartzen dutenen galderei erantzutea. Bertan egongo dira plataforman aditua diren dinamizatzaileak, baina guztien artean instalazioa, garapena, integrazioa, segurtasuna, izaera horretako gaiei buruzko zalantzak eta arazoak irtenbideak landuko dira. Ondoren, bukaera emateko jardunaldiari etorkizunera begira jarriko gara. Moodlek ze erronka dituen etorkizunean. Eta horretarako mahai inguru bat proposatzen dugu. Hezkuntzaren etorkizuna adimen artifizialaren garaian non gaude, zer dator. Mahai inguru hau dinamizatuko dau Aitzol Astigarragak, eta berak azalduko dozkuz pizkatxo bat mahai inguruaren nondik norakoak. Eta azkenik, amaiera emateko jardunaldiari lekuko banaketa izango dugu, eta bertan jakingo dugu datorren urteko moteu nor kantolatuko duen. Momentu sekretua da. Bai. Jakiteko zin izango den urrengo antolatzailea. Dira, nik labur-labur azalduko dizuet jardunaldiaren hasierako hitzaldian zertan den o zertaz hitz egingo dugun, eta ideia simplea da. 2004an gaude, urte asko pasau dira e-learningean hasi ginenetik, euskaraz, plataforma telematikoak erabiltzen, eta egin nahi genduke alderdi akademikotik pixkat berrikusketa bat e-learningaren historia metodologikoa zertan izan den. Zenbat aldi izan diren, zer rol izan duten materialek, ikasleak, interazioak, ebaluazioak hainbat alderdi, eta horren azalpena urtetan zehar nolako izan den, baina gero ere nahi dugu hori nola gauzatu den Euskal Herrian. E-learning kontuetan nori izan zen lehena, ez lehena izateatik, baina ze esperientzia izan dira, joan dira garatzen urterik urte, ze ekarpen egin dioten euskarari, euskarazko irakaskuntzari, eta horrekin batera Moodleen erabilera gaia da, gai zentrala da, erdigunean dakau jardunaldi honetan Moodleen erabilera, Moodle tresna denez, aztertuko dugu izan duen garapena, garapen teknologikoa, eta Euskal Herrian ere nolako zabalkundea junden hartzen urterik urte, eta hori dana pertsonek egiten dute. Pertsona gara, eta pertsonek egin duten lan, bai learningaren garapenari begira, bai tresnaren hobekuntzari begira, eta bai euskaraz irakaskuntza formal, informal eta formalak bultzatzeko hortan. Orduan, hitzaldian zehar egingo diogu omenaldi txiki bat, urte hauetan guztietan hor jotake aritu diren Euskal Herriko irakasle, teknologian aditu eta
eta enpara hauei. Eta hori da pixat ideia. Eta horrekin hasiko gara iraganari begira jarrita, Ireidek aipatu duen moduan, oingo egoerari begira gero, eta bukatzeko Aitzol izango du mainguru bateko gidari, etorkizunari begira jartzeko. Bai, hori da, eskerrik asko. Eta etorkizunari begira jarrita, gaur egun ebitatu ezin daiteken gai bat, ezta? Adimen artifiziala eta honek hezkuntzan dagoeneko daukan eragina eta hurrengo urteetan izan dezakena. Mahai inguru formatuan antolatuko dugu eta 3 aditu ekarri ditugu, bai? Batetikan Make Irigoien, bigarren hezkuntzako irakaslea, humanitate digitaletan aditua eta UEU-kidea, behakin batera Beinatere Zuma, berritzegune nagusiko aholkularia, digitalizazioa eta berrikuntza teknopedagogikoan, hain zuzen ere, eta 3koa osatzeko Juanan Pereira, Donostiako Informatika Fakultateko irakaslea eta ikerlaria baita ere adimen artifizialaren arloan. Eta, aleginduko gea behaiekin batera aletzen, hezkuntzaren inguruan, gaur egun dauzkagun zalantza horiek, adimen artifizialak zen neurritan aldatzen aidan aldatuko dune hezkuntza, irakasleok zer egin dezakegun horren aurrean, zeintzuk dian tendentziak, eta abar. Beti ere kontuan eukita, e-learningaren eta Moodlearen ikuspegi hori, bai? Beraz, iruditzen zaigu, badagola eskaintzen dugun menuan nun aukeratu eta, amaitu nahiko genuke gaurko saioa, gogorarazi, izen ematea zabalik dagola, moteu zerbait balin bada, topaketa dala, eta guk eskaintzen dugun egitarauaz aparte, elkarrekin egoteko, eta elkarri zalantzak planteatzeko, eta proiektuen berri emateko tartea ere izango dala, eta animatzeko. Bai? Jardunaldia, datorren ostiralean, apirilako 26, Eibarren, UEUren markeskoa egoitzan. Eta izen emateak online, UEUren webgunean, ueu.eus. Eta gure aldetik, besteik ez, bertan tope ingo degulakoan, laste arte. Eskerrik asko. Besterik ez gure aldetik, eskerrik asko hemen egoteatik, eta espero dudanok egindako esfortzuak ere izatea gero eukitzea emaitza, eta denon arteko elkarrenaren bitartez aurrea pausuak ematea kualitatiboki eta kuantitatiboki euskal hezkuntza sistema hobetzeko eta sistema euskaldunari eragiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.